Bordeleko nazioarteko azokatik ez garatera, inbeste gauza egiteko aukera baitago. Atzo jola sartean ibili ostean, gaur zer egin dezakegu? Hauek bezala atxeden hartu, hegazkina gidatu, sabela bete, autoak edo bitxia begiratu, pianoa jo, edo nazioarteko unibertsioan kultura ezberdinetaz gozatu. Mundu guztiko artisauak eta saltzaileak, afrikarrak, asiarrak, amerikar ale batzuk ere badira. Benetako nazioarteko azoka du Bordelekoa. Madagaskareko bitxiak, Italiako txokolatea edo Vietnamen egindako arropa. Eta noski Akitanian indarra handia duten euskal produktuak begi honez ikusten dituzte bisitariek. Pierre Oteiza Parisen izan zen bere xingar eta bestelako eskaintzekin, eta Bordelen ezin utzik egin. Zerten dena, les absents ont toujours tort, ez zirelaik hor, utz batua da nunbait, eta elgar ikusten dugu nola komertzio mailan, nola politika mailan, nola azle mailan, denek elgarrekin behar dugu nahi izan, eta olako egun batzuz, denak elgar ikustea hori memento importanta dira. Feriako lehenbiziko egunak indartsuak izan ziren. Iaz, saltzaileek sumatu zuten kosta egiten zitzaiela dirua poltsikotik ateratzea, baina aurten lehenbiziko 3 egunetan behintzat oso kontent ziren irabazitakoarekin. Jendek ez dute asko erosten, baina ez dira hain beldur. Astean zehar alere irudi hau ez da maiz ikusten. Mementoetan behar da lotu, urte txikietan behar da neneko indarri xauen. Eta ari dira bai Akitaniako abereek nekazaritzaren guneari alaitasuna ematen diotelarik eta giroa emeki berotzen den bitartean asteburua berriz bai dator.